Ai, ama, zeinen usain goxua, udaberria etorri zaigu, eta landareak loratzen hasi dira, eta landarekin batera abeslariak ere. Gaurkoan gurekin, Eider Saez izango dugu loratu berri den abeslaria. Eta elkarrekin zainzuri batzuk prestatuko ditugu. Ai, ama, udaberriekin batea lorek, eta alergiak etortzen dira, bai, Ai, ama. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Eider, ongi etorri. Eskerrik asko. Dula 2 urte ontzinean, da ondo pasatzen nun seinale, ezta? Bai, noski. Bai, Bueno, badakigu, guain nogen taldia utzi, eta bakarkako proiektu bat loratzen aizea, ezta? Hori da. Ez alda, gaina loratzen deitzen da. Bai, hemen txedauko diskoa. Diska, atea berria labetikan, ezta? Guendik epela, egongo egual, ostuzten utzi bergo dugu. Bai, pixkatazten gogauketuzteko, esan. Bai, bueno, ze gauza berri asko topatuko alditugu bertan. Bai, 6 abesti zozauta dago, eta, bueno, EP bat da, ze gaur egun diskoa konsideratzen da 7 abestitik aurrea. Molako zerbait da. Eta... Jarriko, ni bat nabazu, errezeta bat hartuko deun nabazu. Ez atxarra. Bai. Eta, bueno, guain kontzertukin hasiko geha, osea, pozik da guztua. Ze gauza, ona. Sorte asko opa dizuegu, eta aldi berian, zukalden ibiliko geha, zainzuri batzuk iten, ingo deu saltxa bat perretxikuna, eta arrautzekin krema bat. Ados? Primeran. Dena gogokoa? Bai. Earra saioa dakauna, adi dauna. Bueno, lagunak, eta Eider, garatuko izun nundik noa ibiliko geha, bale? Errexita simple badakau gaurkoan. Hemen dazkau zain zuriak, freskuak dira, ingoituguna da ondo zuritu, egosten jarri, azukre eta gatzetan, eta behin egosita daudenian, ateako ditugu, bueno, uretan utziko ditugu ostutzen hor. Jagotza daudenian, ateako ditugu, eta sartai batian markatu ingoitugu. Hoi izangoa, plateran oinarria, baina lagungarri, 2 gauza ingoitugu. Bat, perretxiku saltxa bat, ingo deula perretxikuak ondo moztu, txikitu aurrena tipulina, jarri goxatzen, gero perretxiku bota, eta dana ondo da honean, esne gaina botako deu, eta krematu ingo deu. Eta hemen ingo deuna da, perretxiku hauetako, hemen utziko ditugu adidez, 3. Hemen pusketa bat, hemen txapela bat, hemen txapelan erdila. Gio zein goitugu, pusketa horiek, beste alde batetik salteatuko ditugu sartai batian, eta krema prest dakaunean, kremara botako ditugu, topin batzuk topatzeko bertan. Ados? Eta gero, ingo deuna da, krema bat arrautzoiekin. Arrautza jarriko ditugu egosten, 6 minutuz. Utziko dugu gorringo pixkat bigun xamarra. Gero zeingo dugu, arrautzoiek irabiatuko ditugu ondo, olioakin, eta ingo dugu saltxa bat, jarriko dugula. Zainzurik, perretxiko krema, eta arrautzen saltza gainetik. Ados? Primeran? Bikain, oso ondo. A ber, lanian jarriko beha. Zu jarriko zea hemen, tipulina txikitzen, adarrak endu, sustraiak endu, aurrenengo geruzak endu, eta gainuntzekoa txiki, bale? Bueno, txiki ez da beharrezkoa hain txikita, zeatik hankeo krematu ingo du, birrindu ingo du gana. Ados? Bueno, eta ni hasiko nahi zain zurik zuritzen, egosten jartzeko. Eta lapiko jarrikoet, berotzen. Bueno, zergatik deitzen da loratzen? Bueno, egiesan izena hasieratik, bueno, igual asko moztu dut. Ondo dago, hau untxiek eskertuko izue, untxiek gaur guztua dira biliko dira, lasai. Ai, ama. Bueno, egiesan izena hasieratik nahiko argi neuken, ze irutezain ere bizitzako azkeneko 4-5 urteek, bueno, baino 24 urte hauzket, eta pixka hori, 19 urte hauzkezunetik, hola, pixka loratzen juten zehala, ez? Juten zehala pixka zure bidea aurkitzen, nortzean deskubritzen, eta nik uste nire buru baita aztorni gora proiektu hau itea. Nahiko modu naturalen sortu zen, nogen urtzitako lasaitasunen nahi nun. Eta alako baten hasi nintzen, nire betiko lagunekin, nogenen aurretik geratzen nintzen lagun horiekin, lokalea juten, baina beste gabe, bertxiok abestea. Ondo pasatzea, goxatzea, eta barruak eskatzea izuna egitea, ezta? Eta pixkanaka hasi nintzen, nire
abesti propiok sortzen, eta erakutsi nizkion nire lagun bati, Jon Antzai, eta esaten joier, bai, igual hauekin zeo zein daileke. Eta pixkatola sortu zen, oza, nahiko... Utzia zula zain abilela guain, da me katxiz la mar, venga, beste triskantza da, bai, bai, oia, esan, bueno, gaztean, así que... Hola da, eta guen inbiarria gauza, geho zaten da margultzen ganean, ja, akabo. Zuk komposatu dituzu abestianak, denak zuria dira? Bai. Doinua zu sartu dituzu eta dana? Bai, horre samarra dauket, ibili ginela Jon Antzatani, oza, erakutsi nizkion lagun hau, abestik erakutsi nizkiona, eta gero produktore batekin ibili geha, zegu bialtza genion maketa moduko bat, eta karo, nik produzitzen ezakit abesti bat ekoizten, saiatzen naiz, eta egite ditut gauzak, eta zer beha, olako zerrain soinu hau nahi dut, baina mesedez zintzuk ondo, profesionalki, eta Madrilgoa da beha, Jimbo izena do, eta beha kitezun justo lana Madrilgo estudio baten. Eta esan zigun jo bat, zaten Madria etortzen abestia grabatzea. Eta juntzinaten. Eta Madrien grabatu genitun. Eta Madria juntzinaten, grabatzea, eta nola antolatu zinaten hoi dena txukuntzeko. Beaken asko eraldatu zizkizun abestiak? O etzien nien usten gehiagi ikutzen bai? Lagundu baino ez mareatu, ez da? A ber, bialinion playlist bat, esaten niona pixkat... Playlist, zer da hori gugu jakiteko, hemen zukaldari batek jakiteko. Abesti zerrenda bat, Spotifykoa, nun esaten nion pixkat ze abesti mota guztien zezkiten, eta ze estilo mota jorratu nahi nituen diskon. Baina, egizan pila bat ikasi ez bere gandik, eta oso prozesua berazgarri izan da zentzu guztitan, ze... Hori, azkenen beak bere tokea sartu dio baita ere, eta noski nik esaten nion beha. Hau da nahi gustatzen zaitena, baina esperimenta honai bali madezu, aurrea. Eta zentzu hortan, hori, lan aiteko modu berrik deskurritu ditut, eta gaia prozesu hortan inorrek etzekin hortan gemiltzela, orduan bapia gozatu porque... Eta adibidez, zer eraldatu dizu, zer gauza eman dizkizu zure kantu horiek tuneatzeko esateko ere batean? Sintek die, a ber, ez dakit nola esplika, bai, zuk grabatu ez dakezu hoi, iten ari zan otxoi, eta bestin sartu, eta izango zen sinte bat. Orduan, behak dauken sinte liburutegie oso handie da, eta guko azkenen ibiltzen genitun, musikaiteko aplikazioetan dauen estandarrak, ez? Eta toke asko sartu izkio estilo hortakok, ez? Entzuten baituztu abestik kapapia dauzkate, eta asko die sinte horietakok behak sartu ditunak. Eta orduan, zuzet zaude bertan bakarrik abestu iten dezu, gitarra jotzen dezure bai, beste instrumentu bat edo ahotsa jarri? Ez, nik ahotsa jartzen dut hor. Abestik sortzeakon bai jotzen dut pianoa eta gitarra baita ere, baina estudioan ez dauket enbesteko maila. Eta orduan, doinuak eta hori dana, pentsatzen dezu ja, emango zen eskola, bueno, zuk esan dezu zer gustatzen zitzaizun, nunik noaina esen duen ibili, eta geho orduan, doinua, instrumentok eta hori dana, behak sartu ditu? Bai, hori da, junginen Madria grabatzea, eta bertako estudion lan iten dute musikari batzuk, eta musikariek grabatu dituzte, eta bueno, Jonek gitarra batzuk ere sartu ditu. Bai. Zer topatuko deu letretan, zer? Nondik noa ibiliko diga letra horiek? Bueno, pixka danetik, ez? Nik uste bestin ordenak asko esaten dula baita ere, eta nahi guztaren zait eskribatzea aloratzen bidaia bat bestela, ez? Aloratzeko bidaia hori bestela. Orduan, adibidez lehenengo abestik izena du Volver a empezar, eta abesti, izenburuk esaten duen bezala, da pixka bat, hori ez? Berriz hasten zean, hasi beharra daukezun egoera baten ikusten zeanen, pixka bat hortaz hitz egiten du, ez? Bigarrena da 23, eta hitz egiten du pixka bat, 23 urtekin idatzi nun, eta hori, ez nekin, ez nekin oso ratxa hona pasatzen. Eta pixka bat hitz egiten du, hori, aber ez egiten nahi gure bizitakin, aber bide honetik goazen, ez, dano izartzen ez digun krisi existentzial horiek. Eta gero maitasuna besti batzu baita badaude, desesperantzatik idatzitako beste besti batzuk ere bai, eta azkena da, pixka bat, diskoa izten duena eta adierazten duena ospatu behar diela bizitzako etapa guztik, ze hori azkenen hori da gauza, ez? Bidaia disfrutatzea, gozatzea eta gauza guztiatik ikastea. Budi gabe. Ze ondo, orduan goxatu ezu, disfrutatu ezu. Bikain. Da noiz ikusiko zaitu holtza baten gainean edo argitaratu aldia diskatea da, atea berri da. Eta holtzetan? Lehenengo kontzertu emango dugu, apirilak 20,
Egun bai, barru. 6 jun ja, dana prest daukeu, eta esan gogo handia hozkeu zuzenekotako, eta gero Lazkauko festatan ere joko dugu, eta Donostin ere bai. Bai. Eta Donosti ere bai, horrengo hiru horiek lotuta daude. Horiek bai, horiek esan daitezke. Ondo. Eta Aider, badakit, ez dezu aipatu, baina abestioen artean badau bat elkarrekin gaudenean sekulako arrakasta izan dula, ezta? Bai, egia esan bai, izan zen lehenengoa ateran ona, zanik ezakit jendeek espero zon edo ez, hori bakarkako ibilbidea hasiko nula, eta elkarrekin gaudenean izan zen, hori esan bueltan naiz musikan, eta datorren ostiralean, edo ezakit naiz, ateratzen da elkarrekin gaudenean, eta egia esan, oso harrera politxoki da besti horrek, eta ez duen espero hainbesteko... Arrakasta ukitzia. Bai, arrakasta edo harrera hori ukitzea, eta egia esan oso eskertuta nago. Zeola, zilazea ea nolaino iriztea nago, ai ama. Bueno, bota honea, olillota, nahiko txikitu ezu. Haueke bai, txikitu ere bai. Nola birrinduko deun, da gaina zapore harra ematen du, berdia danake bai. Osea, hartu hau dana, dena barroa botako deu, eta zua pixka jetxingoet. Lasai potxatzen juteko dena. Vale. Oso ondo. Guain, harrapatu dena eta berroa sartu. Oso ondo, zua pixka jetxi. Zain zurigin ura irekiten hasi zaigu. Azukre eta gatza jarri deu. Bi guelta emango izkiot horrela xe. Azpiko azurrek ondo banatzeko. Eta listo. Zain zurik martxan. Eta tipulinae martxan. Oso ondo. Aizia hiliakin, azkenengo aldiz etorri zinen goma jarri nizun, ikusi ez du bideo, Ai, ama. Bueno, hemen txegaude esan dakua, martxan dakau, haure bai, eta jungo gea erreportaile bat ikustea. Eta jungo gea Bilbaino, Garibolo jatetxea, eta jango deu zerbait. Goxua, goazen bertara. Kaixo Joseba, ni ajonezak naiz, gaur etorriko zara, vegetariano Garibolo jatetxea ezagutzera. Bilboko erigunean, ongi etorri gure etxera. Garibolo jatetxea, darama ia 50 urte, zen Bilboko lehenengo jatetxea, vegetarianoa, eta ni darama 8 hilea gutxi gora bera, egiten ari naiz, vegetarianoa eta veganoa. Ni Pakistaniko iparraldekoa naiz, Pakistaniko iparralden daude Himalaya eta Karakorum mendi altuak, han jaio nintzen eta Alex Txekonegaz etorri nintzen hemen, egin nuen Euskal Herriko jatetxe batzuken lan egiten, eta 2018an hartu nuen Egorreko batzokia eta gero etorri nintzen Bilborra. Orain, guazen sukaldera, plater berezi bat prestatzera eta nire historia kontatzen. Etorri nirekin. Gaurko platarra daukagu marrazkiak kurerekin. Orduan, daukat gauzak hemen ez. Arbiak, zanahoria, tomatea, kipula edo tipula esaten dute, okra, oliba, baratzurri, komino, garam masala, kurkuma, txili, gatza, kardamomo eta iltza, klabo. Lehen eta bien hartuko dugu tipula, eta tipula txiki behar dut, eta gero baratzurri eta tomate beba ere txiki egin behar dugu. Duela ja urte asko hasi nintzen sukaldatzen Pakistanen, eta Pakistaneko mende altuan ez, xerpa bezala esaten dute hemen. Baina guk ez gara xerpa, guk gara kurpa, esaten dute gure hizkuntzaz, balti hizkuntzaz, eta egiten ari gara mende altuetan lana. Ni izan zen nire azken ekspedizioa Alex Txikonerekin 2011 eta 12ko neguan egon nintzen Gaxabrum bateko beko kanpolokoan beraren sukaldari bezala. Han, sorte txarrez, hil ziren ekspedizioko 3 lagunak eta Alex Txikon bebai ezostu zen bere hankak, eta orduan sortxe eguna pasagero etorri ziren reskate egiteko helikopteroa, baina esaten dute berak guk daukagu baimena bakarrik daramatzeko kanpotarrak.
esan zen Alex bakarrik, eta ni han geratzeko pentsatu nuen hori amaituko da nire bizitza bebaian, mendian. Eta Alex esaten dute helikopteroari, ez nahi joango zuagaz, eta etorri ziren beste helikoptero bat ere, eta beste helikoptera daramagu ni eta Alex biok azkardura. Eta kanpo honetan ni justo esaten dute, nigarez, Alex eskerik asko, ja ni dauka bizitza eta dauka bidea, eta joango naiz ni bakarrik nire etxera, eta bera esaten dute, jarri dute zure eskuan nire eskuan, eta esaten dute, zu joango zara ni gaz elkar nire etxera. Eta ni esaten dute, bale, azkenean, etorri nintzen, eta 2012ko udan iritzen nuen Euskal Herrian. Barazkiak egosten bitartean prestatuko dugu saltzakuri. Orduan hartuko dut oliba, pizka bat, eta ipinuko dut tipula. Eritzen nuenean ez niken Espainian dago hainbeste hezkuntza, ez? Eta hasi nintzen hori gaztelera ikasten, eta joan nintzen LS-gaz, eta bera egiten da beste hezkuntza batean. Eta bera euskeraz ez egiten ari gara, euskera da gure hezkuntza, eta lemoan hasi nintzen euskaltegian euskera ikasten. Hau da ja gure azkena barazkia, bale? Okra. 5 edo 10 minutu gutxi gora bera prestatzeko. Oso zaila da lan egiteko 5 metroko mendietan. Orduan normalean zer egongo dugu hangoko sukaldaria. Emoten ari gara pasta, ez dauka pisu asko, arroza, oiazkoa. Orain amaitzeko zilantroa da, ez da perajila, ez asko, dauka txapore oso gogorra. Platera laguntzeko ogi pexka bat daukagu, baina ogia daukagu 3 mota dizberdinak. Artoana, tomateana eta azkenean hori da integrala. Gauko platerra, daukagu prez, badakizu non gauden, Bilboko Garibolo jatetzean. Agur! Hau paisak, artista, ze sukaldari fina izen, ze txukun itituken gauzak, eta egia esan, hobeto iten dira hemen, ezta? Itxas onduan han menditontorrian baino, ezta? Bezarka da hondi bat, lagun. Eta ea noiz etortzea izen, gugana, sukaldatzea. Bueno, urrengo arte. Bueno, gurean jarraituko dugu. Eider, hementxe, tipulina oso ondo txikitu ezu, hementxe dakau, kolore hartzen, ingo duguna zua pixka jetxi, segitzeko gozotasun ateatzen, baina ez dugu nahi kolore gehiagi eukitzia, bale? Zain zuriak behar ditugu, pintxau. Jakiteko egosita dauden edo ez. Orduan, bueno, jungo geha, lodiena ingo dugu. Pixka falta zaigu bendikan. Mia behitu, fino daudena ia inda daude. Baina, trampa da, finen egiten bazut, egin baden da balin bat dago, gero lodiena, igual hobeto da, lodiena harrapatu eta lodiena inda honean, gainuntzeko egin da ongo dia. Orduan, itxo ingo dugu, beste parea minutu, aterako dugu, eta bere berotasune utziko dugu, iten. Hemen ingo duguna da, bat, arrautzak egosten jarri, eta 2 perretxikoa txikitzen hasiko geha, bale? Hau bai, esan ditzuten bezala, dizunen, txapela gorde, eta txapela gero ingo dugu txikitu. Bale, osa moztu getola. Bai, eta beste dana lauki txikitan, honea botatzeko, bale? Eta gero, beste haure bai lauki txikitan, baino ez naztu. Ingo dugu sartagilan pasa, bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni beste perretxikokin jugo naiz. Eta esan detena, arrautzak egosten jarriko ditut. Hemen 3 gauza ikustitutu den berdinak, ja, dantzan hasten naiz ni. Ua! Ai ama! Ia eroi zaiz. Egozi gabe daude, baina egosten jarriko ditut puskatu baino lehenuo. Beti itendet, etxian da, 3 gauza berdin ikustitutu da, malaberak iten. Askotan erorite zait, Bueno, hemen txedazkat. Gatza bota tanto bat, eta goiraino bete, eta irekiten asteanian, pare bat minutuan, listo egongo dia, Bestela, irekiten da honian sartzen badeu, 6 minututxo. Zanda, bai. Osa, talde hau zinunen hartu nun denbora bat lasai oteko eta lagunekin eoteko, eta hori gana, ze azkenen... Piskat zure biharra zendun barruan, bai zure gauzak sortzeko, sormena dakazu barruan datean nahi zendun, ez da? Bai, nik beti idatzi izan dut, eta beti, ba hori, nire etxe, izan da zerbait niretzako, ez terapeutikoa bezala, idazten dezula, zer gertatzen zaizun, edo dana alakoa, eta no geneneola ere idazten ditun gauzak, ez? Baina abesti hauek geroa etorri die. Bale, eta abesti horiek esatezuna idazte dezula. Zuk abestiak
abesten asmatzen dituzu? O poesia bezala idazten dituzu eta gero kantuarazten dituzu? Edo... Egia esan prozesu kuriosoa da, eta esango nuke desberdine dela aldiro. Aldiro? Eta artista bakoitzak zuen era dakazue, ezta? Hori da, bai. Eta zu era hori aldatzen jutezea? Bai, hori da. Dauket mobilen notas edo apunten zea bat, eta igual, tortzen bali mazaite esaldi bat odan alauka, apuntatzen dut, eta gero igual urrengo gunen ikuste, eta zaitut, Garrabotan hona. Bai, hor dauket, eta idea asko dauzke gordeta, eta gero melodiak, egia esan hauek gehienak pianon eseita etorri zaizkit, bai, berez nik gitarra ikasi nun, jotzen. Orduan, bai, abesti bakoitzakin esango nuke desberdine dela. Nik usten dut horra dibes, gitarra, piano, azkenian zer gauza aldala abestu, baino, pianoak ematit beste tono bat, ez da? Bai. Egia esan, pianoa ondo jotzen jakitea da, lujo bat niretzako. Nik ez dakit, horregazik. Bueno, seguru bakizula. A ber, nik usten dut, adibes, igual, gitarra, segun ze gitarra mota asko daudelare, bai? Bueno, gitarra elektriko bat hartu, eta ja, aztera, arrotu itese, igual, no? Beste joz bat ateatze zaizu, no? Eta pianoak ez dakit, ikusten dut, bai, goxuo, igual, ez da? Bai, beste goxetasun bat ematen du, bai, guztiz. Eta gitarra jotzen jarraitzen duzu, gauza horiek ez dituzu utzi, ez da? Ez, daño, klasetan ez juten ezakarrik abesteko klaseta, kantoko klaseta. Baina, adibidez, zure holtzai hotzezean eta kontzertok ematen dituzunean, instrumento bat hartuko bukozu baten batian, edo zuk abestu gozu? Momentuz ez. Katxina. Jo, esker, ustez dauket, oso urduri jartzen ez, gitarra jo barra ditenen beste pertsonantzako. Bai. Hor momentuz ez, baina gustako litzaiake. Bueno, zu etorri honea hemen jogo gitarra gurekin, da hemen jotzen bazo ja zer gauz aldezu. Ondo. Bueno, eta adibidez, ordun holtza baten gainean zaudenien, kontzertu batean, zu bakarrik egongo zea eta gero elektronikoki entzungo dugu beste dana, edo nola izango da? Ez, bandakin zoaz, bai, lau pertsona gea, eta, bueno, danak die, aspalditik ezagutzen dituten musikarik, eta esan oso pozik nago, eta beraiek nik uste baita gogokin daudela zuzenekotarako, eta nik uste zuzeneko politxe prestatu dugula, energetikoa noski ez ditugu 6 abesti bakarri joko. Zema joko dituzue? Esan ez dakit zema, baino joko ditugu abesti batzuk diskon sartu etzienak, beste bertsio batzuk ere bai, eta nik uste energetikoa izango dela. Bai. Orduan, Eider, entzundetenakin, zuk ez dituzu hor 7 abesti sartu, zuk ez delugako nahi, ez da? Zer, auki badaz kasu, ez da? Bai, pilat idatze genitun egia esan, esan genunen, benga, aurreagoaz honekin, egia esan nien hori jarrita, hola, esaten, benga, disko bat imardeu, guazen aldituguna abesti gehiena itea, eta gero aukeratuko ditugu. Eta egia esan, aukeratzea ez da erresa, Ez que nola esaten dezu hau baztertu ingoet, o beste bat baztertukoet, nola lagatzen dezu hor nora esean abesti horietako bat? Ja, ezakit gaina, de hecho, esango nuke hemen azkeneko abesti edana, bere ez etzan sartu bar. Bere ez beste abesti bat zehon horren ordez, baina azkeneko momentun, eman genion buelta bat, eta esan, jo, igual hau da besten ordez, bai. Zai da, baina, bueno. Eta gero elemendik hilabete batzuta, beste zoz pentsako tuzak, mekatzen amaz. Ai, ama, nola da historia. Guk hori greo, karta inbiar deunian, karta berrilla, eta zein platerken du, zein jarri, zein bestia. Eta beti esatezu, jo, hau kistuna dao. Ja, eta beste hau sartu inbiar dut, baina dana ezin dezu, euki. Oia, dana ezin da. Bai. Eta hori, adibidez, zure kasuan, bueno, ja diskatea ezu, eta diska martxan da kasu. Baina, ondoen gozan igual, gira txiki bat da ikusi jendia ez esate honoltza espin, da esatezu, venga, hauek, askotan zuzten dezuna igual gero, ez da berdin izaten, ez da? Bai, perspektiba, nik adibidez hor, nire aizpa oso kritika da, eta hor duen abesti guztik erabaki genunen, venga, hau bie diskondi jotzenak, esan, bueno, ibonei erakutsi behar dizkio, eta berbeak ze esaten duen, Zeiun esaten dit, zerbait ez da zei gustatzen, zei, iberrau ez. Gu berdin egiten dut, gure asesora gastronomika ama da. Baserri jo errezeta prestatu eta amak askar esatezu. Zer da onondo, ze gaizki eta zer gerta duan. Eta garrantzitxu da, Hombre, eta txenko kegila esateu egaina. Bai. Osea, eusein lagunen hau eta kistona, bai. Baina, beti dago betziare, bai, pixkat eta... Hau moztuko da, Bai, hoi moztu, ni beste txapelak enduzu, eta behitu, hau hemen irekiten hasianetik, 2 minutu pasez aizkio, eta gehiagi esiteko gauza tingo jot. Urak endu berua, bestela jarraituko dia egiten, eta pasen goza aizkigu, eta urotza botako dugu gainetik. Gaina, urotza botatze jot, geletan jartzen badu onena, moztutzeko, baina, bueno, behin bota ura, eta berrio jarri urotza.
eta ja bigarrengo gotzonekin geldituko dira egosten. Bale, horrelaxe, hau listo, haure bai listo, eta bagoaz perretxukekin txirreki txarraka. Bale, hemen itxura hartzen nahi zegoa. Eider, loratzez dian abesti horiek, adibidez, beti horruzten dituzu leku batean dageo igual urrangu da berri etortzean loratzen dute, edo segertatzen da? Bai, nik beti gordetzen ditut, ez bada ez, adibidez, guain zuzenekotako noski, 6 abestikin ez dinezu zuzeneko ganorazko bat eman ez. Orduan, diskon loratu ez dien abestiketako batzu zuzenekotan entzungai egongo die, eta joko ditugu, eta gainago asko daukeu, Baina beti bazpare nik uste gorde bar diela gauza horiek, eta igual hemendik ezakit, urte bete antzute dituzut ez duzu jo. Ez honek gaizki, igual ez duzu jo, oso gaizki zuen. Claro, guztiz aldatu behar dut, obentan baina ikutu bat, oideiak hartu, ez? Hori da. Ados. Bueno, eta holako, kaxa batian, holako zenbat abesti dazkazu, asko? Asi asko aldazkazu loratu gabe, zenbat? Nik esango nuke 40 abestitik gora. Bukatuta egin da, doinoan jarritata dana, hola bukatuta? Bukatuta 40 ez, baina ideia, fundamentuzko ideia bat, bai. Esango nuke bai, baiet. Bueno, orduan kontzertuan musika egongo, baina esan dizu bertsioen bate bai botako ezula. Bai. Eta enbeste badazkazu zegatik ez animatzen bakarrik zuria botatzia. Jo, eske, pentsau genuen, igual gure besten baten bat... Botatenak honea. Bale, nik beste txapelak endu izut, bai, zean nik endu izut hortzen deukana eta hemen dakat. Bale, perfecto. Hemen dazka salteatuko ditugunak. Bale, oso ondo. Horrea. Etxen, barkatu ze galdetu. Galdetu izut, haber, zeatik ez dituzun zure abestiak bota danak ez daudenak dizkan eman, baina zuriak izatia. Claro, porque azkenen jendek ez ditu ezagotzen, eta zu baita kontzertu baten nahi zu ondo pasatzea, baina jende baita ere ondo pasatzea. Piskat abestia jendia, ez da? Eta piskat jendea hor mantentzea, ez? Orduan, baina sartu ditugun bertxeo nahi asko gustatzen zaizkit, eta... Bota deldezu zein izango dira, nola, danak ez, baina baten kontatu. Bale, venga, bat. Nahi Arctic Monkeys asko gustatzen zait. Eta egia esan, ez dijo diskon estilokin guztiz, diskoa poperoa, pop rock toke batzu badauzke, baina Arctic Monkeys bat ez da rockeroa. Horuna, besti bat sartu dugu Arctic Monkeysena, eta egia esan, gogo handi dauzke... Holtza gainean botatzeko. Bai. Piskat, ateako zaizu kresta eta hor piskat egurra emateko, no? Ondo. Bueno, hemen bagoaz, Utziko dugu hau hemen murrizten, murriztu ondaren esne gaina botako jau eta birrinduko deu, eta hemen ingoitutena da, ja, zainzurik atea, ja, indinda daude, eta piskat ura atea dadila bertatikan, gero sartaian sartuko ditugulako. Gustatzen zaizu gola zainzuriak egosi berriak, gauza erra da, Ene oso zainzuri zalea? Ni dakat lagun bat, zatezina. Zainzuriak etezki bate gustatzen. Atzazki bat utzaren. Karo, oituta gaude beti latakoa jaten. Karo, igual hori da. Eta latakoak da, bale, aldia jan, ona aldia. Baina beste histori bada. Hoi da, atuna jan inberria o latako atuna. Orduan, ea gaur gustatzen eskizun hemendik aurre. Egia esan, sasoian daudenian daola xamurrak dira. Eta hor, beti eukitzen duelatan daudenak, bai beste histori badak, gaina denbora asko dihoaz, eta fresko, inberriak. Eta gero sartaietik pasata, maionesa txiki bat indauz laguntzeko. Ezin hobe, o vinagreta bat, earki. Bueno, ingo deuna da, hau hemen murrizten utziko deu, eta erreportai bat ikustea jungo gea, ados? Perfecto. Eta noa jungo gea, baider, errenteiraino jungo gea, Gabon 14 dago bertan, eta beste gauza goxo batzuk ikustea, goazen area. Kaixo eguerdion, Joseba, hemen, berriz ere, Igor, Josan eta Arkaitz, Gabon 14 jatetxean, platertxo bat egiteko ea gustatzen zaizuen. Aurrea! Gaurko errezeta, rukulako krepa, barazkiekin betia, egingo dugu eta gero eramango du tipul saltza bat, eta gero goikaldean jarriko diogu keso feta pixkat eta dekorazio batzuk. Hemen mailan dakagu kreparen barrukaldean jungo dian barazki guztiak, hemen dakagu kreparen masa, irina, arrautzak eta esnea. Eta, bueno, rukula txikituta ere, bai. Hemen dekorazio guztiak, berdurita batzuk, sesamo beltza, sesamo nahastuta, txuria eta beltza,
perrezila, mikromezkulun pixkat, dekoratzeko, eta hemen tipul saltza, feta gazta, eta hemen salsa teriyaki bat. Lehenengo egingo deguna da barazki guztiak moztu, eta gero prestatuko dugu barruan dijoana, eta kreparen masa sartagi baten prestatuko dugu. Guri jendea pizkanaka berdura gehiago eskatzen ditu, eta azkenean krep tradizionalari buelta bat emateagatik esan genuen rukula gure eguneroko menuan asko erabiltzen dugu, eta esan genuen egingo dugu krep bat eta pizkat buelta bat eman. Gure eguneroko menuan olako plater asko dazkagu, bidai asko egiten ditugu, eta normalian bidai horietan ikuste ditugu plater ezberdinak, eta batzutan gauz horiekin prestatzen ditugu plater ezberdinak. Ez da eguneroko menu normal bat, azkenean detailetxo espezialak jartzen dizkiogu plater guztiei. Eta gero gauetan astean zehar dazkagu pintxoak eta razioak, eta gero ostiral gauean larunbata eta igande guardian egiten dugu asteburuko menua. Jolasten dugu gauz tradizionalekin, baina beti pintzelada moderno bat ematen. Hemen dazkagu barazki guztiak moztutak, wok baten salteatuko ditugu, betegarria prestatzeko. Gero, astebukaeretan nabaritzen dugu pilo bat, barran aperitiboak oso potenteak dira, vermut guztiak zaintzen ditugu pilo bat, prestaketa asko dazkagu, espezialak egiteko, eta gero dakagu bat personalizatua gure zaporeekin, eta hori ere ezberdintasun hori nabaritzen da, ezen gu nahi dugun bezala eskatu diogu bodegari, eta prestatu digute hori espeziala. Gero gure kalamarrak dira superonak, eta zaintzen ditugu gauz guztiak hori aperitibo horiek pizkat espezialak izateko. Ja prest dakagu barazkien betegarria, dakagu ere rukula krepa prestatuta, eta egingo duguna da bete eta enplatatuko dugu. Bueno, Joseba, hau da gaurko platera, eta espero dugu zuren gustoko izatea, eta gonbidatzen zaituztegu denoi Gamon Amalaura etortzea, hemen errenterian. Bale, eskerrik asko! Bueno, agur! Ai, ama, irukote, harra indezu ez, itxura, harra, Goxua, berezila, eta ja, lagai guzu, beste leku batea juteko goguakin. Bezarka handi bat, lagunak, horrela jarraitu, eta betikoa gurian jarraitu behar dugu. Hemen txeparretxiko ikusi ze itxura hartzen nahi dian, ingo deuna da, ez negaina gota, zue joko jo, utziko dugu murrizten pixkat ez negaina, gatzan puntua emango jo, piperra eta birrindu ingo dugu, bale? Eta hemen gure krema inda dago. Bakizu pure eta krema baten artean zer ezberdintasun da hon? Ez. Krema, eraman berdu esne gaina, oesnia, edo gurina. Krematu iten da lakteo batekin, ulertzen? Eta pure ingo baginu, izango zen puria. Zabatzen ez krema, ikeda maz puri. Ja, hau ez da sonatzeu. Baina hori da, desberdintasun bakarra da, krematzen deula esne gaina, koipen batekin, lakteoen koipen batekin. Hau martxan dakau, inbiar dugu, hau salteatu, behin berrinduta da gaunean, bertara botatzeko, salteatu guzain zuriak, eta inbiar dituzu arrautza hauek zuritu, bertara bota, eta birringailua eta olio pixkatekin ligatu, bale? Ni hartu behar detena da. Egosita ere? Bai, nik hemen egositut, gutxi daude, justu daude egosita, ez dakit nola dengo dian, a ber, saiatu, a ber, ikusiko dugu zemuzatea zaigun. Bueno, Eider, loraldi honen prozesutatikan zein da gehien goxatzeara zeizuna? Ez dakit sortzen zaudenian, oia historia errematatzen, edo ez dakit. Beto, listo dako. Nik uste dut gehiena sortze prozesue, eta gero noski bukatuta ikusi dituztunen. Ze, karo, abestik bukatu arte... Ja, erna sartzen zuen, ez da? Entzute dituztu abestik 40.000 aldiz, desa ez du mesez, jazta. Iristen da momentua, ez zu bateatzean niko, eta ja nikatu nahiz abestunekin. Bai. Edo ja dakit zer daun ondo, zer ez daun ondo, zer nahi deten.
Orduan gehiena sortzen aizean ian, hasieran abestioi moldatzen, eta goia bukatuta ikustezuen, ez da? Bai. Erdibidiko lan guzti horiek, Hori da. baina, bueno, bere ikutu hona eukiko bere, bai, ez da? Bai. Jo, gaina, disko hau iteako niretzako esperientzi berri bat izan da, ez? Eta Madriden egon ginen usteet 10 egun, abesti grabatzen, eta, bueno, lehenengo jo ginen abesti produzitzea, ekoiztea. Eta prozesu hori oso polikia izan zen. Eta gero ja jo ginen grabatzea, azken 10 egun han estudioa gaina oso ondo zegoen, zan Eduna, berak Edu izena do, eta justo zoken bere etxen jarrita ondon piztina batekin, oza, eta nik enoken inoiz dola lan inda, en plan, grabatzen deu, ikustu bertzateratzen da, venga, bainito bat, bueno, eta berrez urtero dizka bai, argitaratu ez argitaratu, ez da? Bai. Eta orduan, esan prozesu hau oso polikia izan da, eta asko disfrutatu dut. Ona, zer dago, puntxuan atea dugu, ez da? Bai. Samurra da barrotikan, Samurra, bai. Venga, hau bilon artean ingo dugu, ez dela? Bai. Venga, a ber, hemen onduan hobeto ingo dugu, a ber, justeko nik. Garrantzitsua dana, eta errexo izateana, harrapatu behar da hor tela txiki bat eukitzeu, eta tela horretatik harrapatu dugu. Oida, ikustezu tela txoa, hortik jun biharzea. Hortik juten bazea, nahiko horrez, baina betu dago puntxuan, Bai. Bueno, azkarro baino, gauza da txukunitia. Azkarreta ondo usuak egan. Bueno, hau listo, beste tanto batako jato li joana, gatzare bai, eta esan perretxiko eta bota beharretela gatza, eta piperra. Piper pixkat, eta gatza pixkat. Birrindukoet, eta gero probatu, eta rektifikatu behar bada, rektifikatu. Oso ondo. Bueno, eta musika nola hasi zinen? Txiki-txikitatikan, bizitza guztia dara mazu musikan murgilduta? Bai, esan daiteke baiet. Ni batzen naiz txikitan gurasokin eta beti musika zeon leku guztietan, kotxeko bidaietan, eta hola, etxeen baita beti jartzezkiguten disko desberdinek, eta bai nire ezpak eta baita nik ere txikiratik, gure etxeen beti zeon musika. Eta txikiratik apuntatu ziguten musika eskolan, herriko musika eskolan. Eta txikiratik, bai. Aurreko galdetzen zeaten, holtza egon nintzen lehenengo aldie, noiz izan zen. Eta nik uste 6 urtekin edo. 6 urte txokin? Bai, gurasontzako egiten genitun, kontzertu kurtxamairako eta hola. Eta bideok dauzkeu, eta oso txiki ginen. Jope, bai, 6 urte txekin, hortako jaio izan zea orduan, ez da? Ia, ze hona. Guzuk alden bezala, egite esan. Bai. Txugalden jaiotea, eta ikasle txarrak izan geha, eta hemen txera bukatu dugu. Bueno, ez gaude bate gaizki, Nik egia esan bukatu nuen eskola eta enekin ze ikasi eta esan zinen guraso, venga, baina nahi nun hori, zoze, astronauta izan olako zerbait, eta jun nahi zukaldaritza ikastea, hane bai jani merko zuta. Eta aron ikasi zenun? Ba, aitan eskolan, esate zien horregatik gainditu nula dana. Hori esate zizen, joe! Zatik ganin nintzen horietako bostak atatzen zizuna justuak, ez da, olertzen, eta orduan, zenia atean nintzen gainean, gure itan eskola gazteleraz da. Eta ni atean nintzen ikastolatikan, eta ni gazteleraz nekin, hori, guen inglesez bezala. Eta orduan, julten nintzen area, eta deitze ziren onomatopeias. Serio? Bai. Eta geho, nola bostak ateatzen ditun justuak, esate ziren gelakidiak. Zukitezu esamina, zuzentzen due, jartzen due bosta, eta zumaino gaizkitu buenak, suspenso eta zumaino gaizkitu. Txantxetan zate zuen, Baina gehiago esan hola izan zen. Bueno, hemen dakau krematuta, xamurra, pasadeu pasapuretikan, eta ingo deuna da igual, guain pixkat potologi balin badago, horrela, masatxo bat, urtanto bat aldio bota, Urtanto bat botako jo, pixkat fina gutziko deu, eta barroa botako ditugu, ja, inditugun perretxikuak, bale? Urtanto bat, pixka finago gelditzeko. Hau ja, ingo dut? Bai, hori ingo duna bakarra da. Bute mendikan bat arteko izut. Bale, hau listo. Kanpora, hori atea hori beste badakana, bai. Bestela kurroskari bezala gatuko zen. Ez, hori okerna. Ondo. Eta inbiarrezuna da horrea. Olio virgina bota, gatzan puntua, eta birrindu. Bale? Bale. Gatza bota, pixkat, olio txorrota da bat, bale, nahiko. Eta bidan ingozuna birrindu, eta krematxo batin arrautzana. Bale, hau listo dako ere bai, honea botako dugu perretxiko hauek. Bale, eta bale. Eider, hau da zure ogibidea, ontaz bizizea? Ez, momentuz ez. Ez. Zerta dedikatzen zea? Komunikazioa agentzia baten iketuena. Eta nola kudeatzen dizut dana? Ez que nian lan asko de, musikeruan lanak, ez da? Bai. Egi esan,
Bueno, nik uste nire bizitza guztion ez zela 1000 gauzatan batea, eta orduan ez zait zai egiten, egia batzutan lan asko dala. Gaina bat ez ere guain bakarrik nagoen eta hori dana, dan aztu dauk ez du imarra ez. Orduan, lantalde bat dauket, baina erabakik eta hori dana nire kontu dara. Orduan, bueno, saiatzen naiz asteburutan iten proiektu hori da. Bai, eta bestela, arratsaletan, goizetan iket lana, eta lana bukatzeten den. Asteburutan hori, eta noiz hobi pixkat esan dakazu, ose mendira, o ondartza, ose guztien zaizu, o zinea, o... Mendia. Mendizalia zea. Bai, Lazkaon gaian mendizingura hau da gare, osak. Perretxiko belia gute zea ere, bai? Bai, da, oso txarra naiz. Txarra zea? Bai. Aurreko udazkenen oso gaizkibili nintzen, Mordo bat, ibilizan aurreko udazkenen, Hori usten dut listo da gaula, Bai, betu ingozuna dastatu, eta esango zua bergatza zenbuz da hon. Vale? Tori. Vale, hori da, betu, okenduko dugu, ja. Hau, listo, eta katza bihar badu, botako dio, eta nastuko zu goiarekin. Vale. Eta orduan, ze kostaite zaizu? Perretxikudan oso txarra naiz, igual da miopia nahizelako. Ni urrutetik ikusteitu, ja ikustetu osto bat ola aldatu eta esate, osto hori zenek aldatu du perretxiko azpitikan. Nik uste gatz pixka gehiago bai. Ba, hor da kasu, bale? Bota jozu pixkat, puntxuan jarri, eta ingo jouna da, behitu. Botare bai, perexil pixka pikatua. Hoiek inten dazkau, minutu bat alde batetik eta bestia bestetik, segituan iten dira. Nola ja egosita dauden, bale? Ingo duna da. Bertara bota, perexil pikatua, pikatuko izunik hemen. Ona, ondo egon bango garen perretxikoa, nik ere badak inun dauden perretxikoan goierri aldean, Baska zirkoen bat, bai. Jute zea? Umbre, jute naizela, bai. Egia esan, amorratua naiz, egia esan, sasoia da honian, da bakitenean, batzuk dia amorratuak, ibiltzen dira hemen geosoriatik anezakinoa, Pirineota, hainbeste ez. Baina hemen inguruan daudenian, Naparro baino ere iristen naizela. Bale, hoi naztu. Eta egia esan, aizke kistonea erra da, ni jartzen naiz, berotiten naiz, ikusten dut. Hor, baso erdian, zerbait jangarri jaolain xamur atea berria. Esatez, ai, ama. Ni desesperau iken naiz. Desesperau ite zea? Osto arten hor bilatzen, batzutan, aurkitzen du eta txarra. Ai, ama. Bueno, nahi guztat ezaitzea, nik jata bota jartzitu sasitan sartzen naiz da handera gora, eta gaina hola ibiltzen zaiz, leku txarretan. Zeatik, leku honak, aitona banak eta harrapatu ditu edan, juteia, goiz gauta arratzalde, eta... Bai. Nian sasitan sartzen naiz da topatzitut. Vale, hau listo dakau, eta ingo deuna da. Beian jarriko jau, oetxo bat, indeun krematxuana. Ba, eta iru, vale. Horrela xe jarriko deu, jarriko jau. Ni usten dut iru zainzurikin razillo egingo deula. Laue, bai igual, no? Bai. Itxura noka, no? Earra itxura. Vale, horrela xe. Guain, historia maitzeko, jarriko jau hemen. Goiera batekin arrautzan krematxua. Eta... amaitzeko historia, arginen eta arran ikutu eman berko jau, ez da? Polita, loratu berrit ja, loratzen. Eta hemen txedakau, gure gaurko zaintzuriak, perretxiko saltza, krema eta arrautzatxoakin. Mi esker etortzeagatik, goxatu, eta nola ez, goxatu arazi. Agur lagunak.